ikusten dudanez, Arrigorako sarreran, jende asko sartu da pankarta atzean. Ongi etorri, korrikara, ongi etorria! Eta sartuko, ea, pankarta atzean mesedez. Eta orain gurekin ditugu, Aritzberri, Arguilla Pilota Eskola, eta etorkizun eta gure magalean. Nora, Neki, Madalen eta Markel, aupa zuen! Ea, pankartaren atzera, gazteak mesedez pankartaren atzera. Pankarta aurrean lekukoa bakarrik mesedez. Mesedez. Vale, Aritzberri, Arguilla Pilota Eskola, etorkizun, gure magalean. Eskerrik asko korrikan laguntzeagatik eta korrika jaietan parte hartzeagatik. Mila esker, benetan! Eta gazteak pankarta atzera mesedez. Gazteak pankarta atzera mesedez. Egun hon Arrigorriaga! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Hau jendetza, ongi etorriak denak korrikara! Eta hor jarraitzen du ipinak, buratzean. Gazteak mesedez pankarta atzean. Hau palaukote, oso ondo egiten ari zarete. Gora beso horiek! Eta atzean ere gehiago daude, oso ondo! Pankarta aurreratu mesedez, pankarta aurrera lekukoaren atzean egoteko. Eta atzean dagoen gazteria hau mesedez, atzera! Lagundu pankartea. Kostua besterik ez du erretzen. Vale, ea, furgonetaz tiro joango da. Hau serioa da. Pankarta joan behar da lekukoaren atzean. Mesedez, lagundu mesedez. Jende asko zaudete. Orain, pankarta, lekukoa eta gero pankarta. Eta mundu guztia pankarta atzean. Mila esker! Eta orain bai, gurekin, honegin eta jasoka. Joana eta Ekaitz gurekin. Eta Marta eta Harri, denok elkarrekin zaudete. Bai! Hauei ere, eskerrak eman behar dizkiegu, bai? Honeginek, talo egileak direlako eta jasoka herri kirolak, eskerrik asko! Hauek dira, honegin eta, vale, honeginekoak dira hauek, kaupa! Talo gile, onak zarete, eskerrik asko parte hartzeagatik! Oso ondo, pankartakoak, eskerrik asko laguntzeagatik, kaupa Arrigo! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Mundua ikusi nahi dut, baina zure hauetik mundua ikusi nahi dut. Azten ez duzu kantu, zure espainetan kantua izan nahi dut. Ea, kasu egin arduradunei mesedez. Kasu egin arduradunei mesedez. Aldeetatik zoaztenok atzera mesedez. Oso
Kontuz eskerrean erortzekotan egon zareteta, kontuz! Itxaso izan nahi dut Etxerako bidea Soilik zure oinetan Aupa Rigo! Jendetza Rigo daukaguna! Egunan Arrigorriaga! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Aupa neska, gaurrera! Kontuz alboetan zoaz denok, bai? Kontuz gero korrikara sartzean, mesedez! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ea denok elkarrekin! Arrigon, ere! Euskararen alde! Arrigon, ere! Euskararen alde! Ea lekuko aldaketa! Orain Padura menditaldea daukagu! Usue Padura menditaldeko zuzendaritzatik Eider gure magalean menditaldea! Aupa zuek! Usue eta Eider esan dut, baina hor gizon bat daukagu, bai? Zu ere ongi etorri, aupa zuek! Ea, olatu bat egingo dugu aurretik atzera! Itxaron, orainez, orainez. Kontu handia izan, bai? Ea gaztetxoak atzera, mesedez, atzera! Atzera, atzera, atzera! Badakigu gogotsu zaudetela, baina mantendu distantziak mesedez. Zeharo nazkatzen hauten maitasun kantuak. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Oso ondo, kuadrilla! Aupa txikitxoak aurrera, zuek atzera, atzera, atzera! Atzera! Eskerrik asko, Carmentxo, eskerrik asko! Oso ondo laukate! Aupa zuek! Eta orain bai, olatu erraldoi bat egingo dugu aurretik atzera! Bat, bi eta hiru, salto! Berriro! Bat, bi eta hiru, salto! Oso ondo! Arrigon, ere! Euskararen alde! Arrigon, ere! Kontu zibili korrika egiten duzuenean, umeak dauden tartean, bai? Aurretik eramango dituzu eta! Hau jendetza Arrigorriaga! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Urruma eta gure esku dago! Aizea urrumatik eta gure eskutik imano! Laupa zuek! Eta hor dago ipina oraindik! Eta neskak
Euskal Herrian, euskaraz! Euskal Herrian, euskaraz! Oso, oso ondo! Orain kontuz, errotondo bat daukagu, kontuz. Eskerrik asko, bikote! Aupa gure txikitxoa! Zaratamoko eskola! Ainara eta Laia! Aupa bikote osoto! Abiadura polita darama txikitxoak! Ondo zoaz? Astirotxoago beto, bai. Pankartatzean mesedez! Tipi-tapa! Pankarta kontuz aurrean ume bat daramagu, bai, kontuz mesedez. Laia zara, txikitxoa, Laia zara? Bai, oso ondo, Laia eta Ainara. Aupa bikote! Agoaz apurka rigotik ataratzen. Tipi-tapa! Astiro mesedez, orain aldapan goragoaz. Pankartatzera mesedez. Aupa Ainara eta Laia, Zaratamoko udala. Oso ondo, txikitxo, oso ondo. Eta orain gurekin korrika taldea! Maria eta Patricia ditugu hemen, baina hor jende gehiago dago, ongi etorri, aupa aurrera! Mozorro eta guzti, biba zuek! A ber, eskumakoak mesedez atzera. Euskaraz! Tipi-tapa! Tipi-tapa! Bagoaz Arrigotik aldetzen, oso ondo egitu Arrigorriagak jendetza! Pankarta, atzera mesedez, atzeratxoago mesedez. Animo neska, kandapan gora, animo! Oso ondo egiten ari zarete! Ea, jarri gure atzean, lekukoa gure atzean mesedez. Erditu, oso ondo. Hartu zuen erritmoa, bai? Zuen markatu erritmoa. Tipi-tapa! Aupa neskak, aurrera, oso ondo! Ea, eskumako gaztetxoak mesedez, bai? Aldapa gorari gutxi geratzen zaio, animo kuadrilla! Hori da erdian guratzean oso ondo, lekuko hori gora, oso ondo!
kontuz, erori gabe, ez gari izkinan, bai? Vale. Bagoaz urrutzen, bagoaz Arrigorriagatik urrutzen! Bizigera!